Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Edelbibes Digital Plusen jarduerak eta zereginak nola ebaluatzen diren ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, ikastalde bat sortu behar duzu eta ikasleak ari lotu, haien liburu digitalean egin dituzten jarduerak ebaluatzeko. Behin zure ikastaldearen barruan zaudela, sartu liburu digital batera. Goiko menuan ebaluazioa atala ikusiko duzu. Bertan, klik eginez gero, hainbat bistaratze aukera dituen menu bat agertuko da. Grafikoak, kalifikazioak eta abar. Grafikoak atalean, ikasleen jarraipenerako lehen zati bat dago. Bertan, ikasle guztien banakako batez besteko nota ikusi dezakezu 0tik 10erako taula lineal batean. Bigarren zatian, kalifikazioak azter daitezke. Bertan, banaka ikusi eta alderatu ditzakezu ikasleak, jarduera edo unitate jakin batzuetan izandako errendimenduaren arabera. Kalifikazioak atalean, ikasleek beren liburuko ikasteko egoeretan edo tresnen kutxan egindako jarduera interaktiboak berrikus ditzakezu. Esportatu botoian klik eginez gero, zure ekipoan deskargatu ditzakezu ikasleen kalifikazioak. Azken atalaren ikonoan, Global Edukaren ebaluazio koadernorako sarbidea dago. Ebaluazio koaderno horretatik programazioa inportatu ahal izango duzu. Behin kargatuta, ikasteko egoerak, zereginak, jarduerak eta ariketak ikusi ahal izango dituzu. Horiei guztiei lotuta, ebaluazioan parte hartzen duten konpetentzia espezifikoak ebaluatzeko irizpideak ikusi ahal izango dituzu. Ebaluazio tresna pertsonalizatuak ere izango dituzu, hala nola errubrikak eta eskalak. Hurrengo tutorialera arte.